guapa zauden, ze guapo zauden. Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein dau erotuta, zein da kabala. Ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare. Etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalape, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Eredunek izan un action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Ez dao generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die Barbitaken telebista taldizkarietan. Zaiteztun aurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasieran, nortasunen banaketan, zugomanetan iman bakoitza bere ziegan, nere ziketan dauden urrezko esietan, zure tiketak dauzken gezurrariketak. Gaire du bezen eukiditeun figura patriarkalak, pornografia izan da gure ziketa sexuala, hetero arau honen aizkorak aden ezpala, hau ez da gizarte naturala, da ez du izan nahi, kapitalai alaxeko menizaio, dominazio sistema bereizketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure jaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalabe, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden.